Gaurko errezetaren osagai printzipala zein den esango dizuet. Bueno, ez hobeto, asmatu beharko duzue. Pistatxo bat emango dizuet. Entzun hau. Bai, Popeye da, Popeye, gure marinela. Eta Popeye ze jaten du indartxu-eteko? Zia zerbak. Boixe izango da gaurko gure osagai printzipala. Eta gure gonbidatua ez da marinela, aktorea da. Baina Donostiako marinela jatetxean egin zuen lan. Kaixo lagunak, eguerdion, eta miren Arrieta, ongi etorri, zer moduz? Oso ondo. Koxinatzeko prest? Bai, besan beharko, eh? Ze ona. Bueno, zuk, ezautza altzen duen marinela Popeye? Bai, espinakak jate alditu zuzuk? Bai, gustatzen zaizkit. Bai, Gustatzen zaizkit, bai. Baina, Popeye ikusten zen nulako, o bestela? Ez, de hecho, txikitan Popeye ikusten nunean igual ez da inbeste zitezkena inbeste gustatzen, oin ja... Guain errezago jatetuzu. Ondo, bueno, elkarrekin ingo deu pastel bat, espinakena, nola ez, zia zerbena, eta, bueno, marinela nadatoz, zeatik badakitzu, bueno, zuri guazenen ezautu zaitugu, gio alde batetik beste ibiltzea holtzetan, baina lehen dabizi marinela gatetzen, ebile zinean, ez da? Bai. Bai. Aktore lanetan hasi baino lehenago ni hor marinelan ibili nintzen, bai. Zukalden zemuz moldatzezea. Oso ondo. Oso ondo. Bueno, elkarrekin ningo dugu ikusiko zuen bezala, ehundoko pastela zia zerbena, perretxiko saltza lagungarri, eta garexi tomatek zuritu eta konfitatuta. Adi laguna. Bueno, lagunak, eta miren, garatuko izuet errezetakin pausuz pausun nundik noa ibilko gehan, bale? Bueno, azteko eta behin pastel bat esan deu ingo deula, eta hemen jarriko deu, filo orea, hemen da gaula, dakat plastikon jarrita, zeatikan hain fina da, zeituan lehortzeala, eta lehortzen bazaigu, gero ezin dio forma eman, zeatikan buskatu itezaigu, orduan hemen utziko deu, erabili arte. Eta ingo deuna da, hoi hemen jarri, eta zeingo deu? Ba, bete. Nola beteko deu? Hemen, batzui pare batekin, salteatuko deu tipulina, baratzuria eta ziazerbak, hoi gero ingo deu anetakin naztu, arrautzakin naztu, feta gazta krematua, eta nola ez gurin pixkate bai. Hoi dena naztuko deu, sartuko deu filo horean barruan, eta laberatu ingo deu. Hori izangoa pastela, bale? Eta hori lagungarri bezala bi gauza ingo xio. Bat ingo dio, ohetxo bat perretxikona, hemen dazkau perretxiko mordo bat, eta ingo deuna da, dena garbituko ditugu, salteatuko deu tipulina pixkat, gurinetan, gio bertan perretxiko botako ditugu puxketakin da, gio bertara salda bota, eta ingo deuna da, gio dena birrindu. Dena birrintzen deunean, gurindana ez deu botako hasieran. Baizik, eta gio dena birrinduta dakaunean, esne gainakin krematuko deu, eta falta zaigun gurinakin. Eta hori izangoa, gio gatza eta piperra puntxoan jarriko deu, ohetxo bat perretxikon kremana, eta gero pastela gainean, eta gero apaingarri bezala, gerexi tomate horiek ingo dituguna da, zuritu eta konfitatu. Zuritzeko, inbiar dituguna da. Marratxo batzuk iten dio, ura irekiten jartzen deu, eskaldau txiki bat emango dio, zurituko ditugu, eta gero baratzuritan, olio virginan eta eskaiakin konfitatu ingo ditugu. Ados? Ados. Ze bat zaizu parria? Hola, esan ematen dulako dana oso erritxagala, baina baina hasi barko gea. Zu eosin kezkalin bakazu galdetu, bale? Yes, vale. Ni hasiko naiz hemen, bai, tipulin hau zuritzen, gorritzen jartzeko ziazerbekin, hartuko ditut pare bat ale, batzu janak bertan jartzeko ere bai, eta zukun zean adibidez, zerbait errexa. tomate gerexi hau zuritzen. Zuritzen. Baina zuritzeko trekin baina bat inbiar zaie. Bai, irakutsi meze. Zuhartzen dezu labanan punta, eta hemen daka, behitu, nola dakan gogor puntxa hori batikan txintxilika gotea. Orduan, hemen inbiar duzu isa txiki bat. Bale? Eta isa txiki honekin, gero, uretan sartzen deun egiten, behaiek segituan irikiko dira. Osea, eta gero, ez, bakarrik hau inbiar diozu da nahi. Zer erreza, Venga, miren, zure kontu. Garrantzitsu da behitu, Geruzan bakarrik inbiar diozu. Ez sartu barroaino punta. Bai, bestela gero lertu iten dira, bale? Bale. Es que joan niri kostatzen dit bi gauzaldi berean itea, Ba, batin. Zuk nila gauzaldi berean, eta ni bakarrik dena martxan. Zu mingan nahi ondo eman da, gehatu bihar bat ziteko, gehatu. Bale, hori ere ondo da. Bueno, miren, konta iguzu. Bai. Guantxe, 3 antzeslanekin zaude esku artean. Bai. Ez bat, ez bi, 3 izan berraltzian. Bai.
ama. Bai, estrenatu genuen Esnearen kolorekoa Arriagan, Bilbon abenduan. Vale. Da, eske bez, jautzi bardet. Utzi lasai. Zuk ondo kontatu. Da, Nell Leeson idazle ingeles batek idatzetako novelan oinarrituta dago. Vale. Eta berak egin du adaptazioa, antzerkira ere. Eta, bueno, historia kokatzen da Ingalaterran, 19. mende hasieran. Eta da, bueno, baserri baten bizidan familia bat. Bai. Baserriko lanetan bizitia egunero, goizetik esnatzen dianetik gauer arte. Aita, ama, bi alabak eta aitona. Vale. Eta, bueno, pues pixkat jasateituzte etxekoek, aitaren, baserriko gizona den tratu txarrak, ez? Jope. Bai, pixkat, egia esan, eta komedia da bastante gogorra, antzezlana. Eta, bueno, arrazoi ezberdinengatikan protagonista dela Itziber Garmendiak antzezten du, Mary, jungo da... Itziber izango da, gizonan Andrea, pentsatzen dut. Gea bi aizpak, Itziber eta biok, gero, bira, bain izango ditut aktoreak igual ere, Mireia Gabilondo da ama, Ados. Joseba Paulaza da aita, Ados. Jose Ramon Soroiz da aitona, eta Jon Olivares da... bueno, eski, karo, eski ez dut egin bihotaz. Gelditu lasai. Biatzik ez moztu bezalez, Daude bi inguru ezberdin. Zalde batetik dago baserria, eta gero bestalde batetik historiaren erdia edo ematen da herriko bikarioaren etxean. Bai. Baina aitak ejatzen da bildemora guztian, ze berak nahi zitun semeak eta atea zaizkio bi alaba. Eta orduan, Mary, protagonista, Itziberrek interpretatzen duen pertsonaia, bidaliko du herrira, lanera, bikarioaren etxera, bikarioaren familiaren etxera. Bikarioak zian, garai hortan zoden apaiz protestanteak, familia aukitzeko aukera aztokatenak, eta orduan, Mary jungo da etxe horretara, eta bertan ukiko du aukera bere ametsa betetzeko dala irakurtzen eta idazten ikastea. Karo, garai hortan, mila... Baitzala erresa, eta gutxi olako baserri batian, ezta? Eta, bueno, hori da pixkat abia puntua, baina, gero, ezin da, eski gero gaina oso horrexeite ditut spoilerrak, orduan, horrela juten da, eta han gauza gertatzen zizkio, bikarioaren etxean. Eta ez dut esan, aktorea, Jon Olivares dagola, dala bikarioaren semea. Bikarioaren semearen pertsonaia egiten du. Eta hori, hasi ginen Arriagan, abendu hasieran, eta bain gabiltza Euskal Herrian zehar, biratzen, Donostindak hau orain otxaian, ez zenbakiak zehazkiz da egite esaten, baina otxaian... Bueno, sare sozialetan nuntuz patu alde. Instagramean, Tantaka teatroaren Instagram horri aldean, aktoreok ere igoko dugu jiraren urrengo datak eta zintzu dian. Eta gero apirilean, goazela Madrilera. Egongo geran 3 astetxo, abadian tokian. Eta gazteleraz da antzeslana? Dazkagu bi bertxio. Dazkagu euskerazko bertxioa eta gaztelerazkoa. Claro, euskaraz Madriden pixkat zai. Pixkat komplikau, ez jende asko gulertzeko bai. Bueno, Madriden jende euskaldun asko dago. Baitare, baino bete inbiar data goraino. Claro, bai komplikatu izatea, bai. Eta hori, Euskal Herrian itegu euskeraz, noski, eta gero Madriden tokatuko zegu gazteleraz itea. Ona. Bueno, eta hori antzeslan bat. Vale. Bueno, beste baten bila jungo gea. Zein da beste antzeslan asko hartien dakasuna? Bestea, izena du da Arkaitzkan okidatzitako testu bat. Izena du Mundua pitzatuta dago, baina antxe gabiltza oinez. Bai, hori erra gozua. Askotan tokatzen zizkitolako izenburu luzeak, bai. Eta hori, Arkaitzek idatzi du testua, Tantaka teatroak egina da ere baita, konpainiak. Egin dute 4 bertsioetan, egin dute gallegoz, valentzianoz, euskeraz eta gazteleraz. Orduan, 4, guk bakarrik euskeraz. Hori zanbeno ikuntza denetan tokatzen zaizu egitea, Oaingoz gallegoz eta valentzianoz egiten. Baina, bai hori, 4 elenko ezberdin gaude. Eta hor, euskerazko bertsioa egiten Asier Hernández, Sara Kozar eta Iruok. Eta ja holtzetan ikusi alda, ja martxan da hori bai? Bai, hau ere martxan, eta jiran, gabiltza, oaintxe bertan. Eta bertan zein da zu papela, bestian alaba, gontan? Hemen ere alaba. Hemen bai alaba. Hemen, kontatzen da, neskato bateko, 10 urteko neskatila batek bizitzen duela egoera nahiko traumatiko bat. Eta egoera horri aurre egiteko, aitak bidaliko dizkio erronkak, altxorraren jokuaren moduko zerbait hasiko du, alabak bilatzeko liburu zehatz batzuk, liburutegi batean. Eta orduan, pixkat... Eta liburu topatu biarritu liburutegitan. Bai, pixkat bultzatzen du alaba, dagolako hori momentu gogor bat pasatzen,
ama hiltzaiolako, eta orduan, pues hori, aitak bilatuko du bidea, alaba momentu gogor horri aurre egiten laguntzeko, literaturaren bitartez, ez? Eta hori, Sara da gero liburutegian lan egiten duna, izango dela bere helburu hori betetzen lagunduko diona edo. Eta gira pixkat historia, eski nien naiz oso ona. Lasai, dana ez kontatu zeatik junin bihar da, ikustea. Junin bihar da, oso ondo. Nahiko kontatu ezu. Bale, guain irugarrena kontatuko jazu. Bai, bota irugarrena. Bueno, irugarrena, sesberdinak antzezlana badara mate urte terdi Telmo Iruretak eta Aitziber Garmendiak egiten dute, baina oain niain naiz Aitziberrekin, pixkat Aitziber oso lanpetuta dabil, eta orduan, Bion agendaren arabera, pixanago bera ordezkatzen. Bai, orduan, nik antzezlana ikusitan, Telmo eta Kepa Errastik idatzetako antzezlana da, kontatzen du dantzan dago lasai. Kontatzen du bi pertsona ezagutuko dira ascensore baten, eta geratzen dian ataskatuta, bat dijoa gurpildun aulkian, dela Telmok interpretatzen duen pertsonaia, eta gero bestean naiz ni, eta egongo dira ordu betetxo, hasieran ezakate konfiantza handirik, baina bukaeran hartuko dute konfiantza gehiegi, eta hori bai, egingo dugu maitasunaren eta sexuaren inguruan, eta hor, berezitasuna ez, pixkat Telmok aitzaki bezala antzezlan hartuta, baitz egiten du berak gurpildun aulkian egonda, sexualitatea nola bizitzen duen eta pixka bat konpartitzeko aukera bat bezala, ez? Eta hoi danak nola sartzen zaizkizu buruan? Zezaltzean nazten holtza gaina jotzean ean, Dazkat, esken nik ere pontxatzeta ez desa. Dazkat, bost antzizlan ointxe bertan hemen zerebritoan sartut. Katxizla, ma. Euskeraz, gazteleraz, eta bestea mundua bakarrikan euskera. Ez dakit nola, nik ere ez dakit nola katen hor barruan. Batzutan ebeldura sartzen zaite. Errepaso beharrakin beharko dituzu, hazi baino lehenu hanka esartzeko eta jakiteko zein zean, ez da? Gaur zer dakat, gaur zer naiz? Esnatuta, venga, hola ibiltzea. Bueno, oso ondo horiek, Hemen ikusi ezu, honi emango jouna golpe txiki bat, eta ziazerra ematu hemen mordoa da, hola, baina hau zutatik pasatzen deunean, esertan gelditukoa, Eta hemen dakauna da, tipulinia eta baratzurila, botako ditugu guain ziazerbak, tapatxua garriko jo igual, erresago eta hobeto iteko. Eta haure goxatzen dakau, gero perretxiko gota berritula bertara, eta betu hau irekiten hasi da. Zandizu gehiagi esartzeko eta erretik amoztu dituzu, baina no pasa. Eski nik abisatiztut, bigauta alderan kostatzen zaite. Ez da zer gertatzen, hori ikusiko zu, guen hemen egongo dia, 30 segundu, irekiten hastean ian ateako ditut, eta gero ja, zurituko dituzu ikusiko erraz. Eta bilitartean ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo da, perfecto, eso no. Eta zehazki noa jungo da, mendarte baserrira, eta zerainen dao, eta zera kutsuko dugu, bazia zerbak, guazen ikustea. Kaixo Guardion, Iñaki naiz Zerengo mendarte baserritik, hemen Zereinen gaude, segurako mugan, eta garko kasun ziazerbak ikusiko ditugu. Hemen ditugu gure ziazerbak, gazteleraz espinaka esaten digunak, kasu honetan negutegi barrun egin dugu landaketa, konkretuki hau urrin landatutako ziazerbak izango ziren, eta urrin landatzen ditugu, eta gero joten gara bilketa egiten, abendutik martxoa bitarten gutxu gora bera. Gure kasun, egiten duguna da, hartu goikostu hauek, eta ingo genukena da zan, hemendik moztu, ze horrela, pixkat, hemen beti datozen osto hauek etorriko zen berriz, eta hemendik 4 5 astetara berriz mozteko aukera gongo zan. Plastiko erabiltzen dugu landaketak egiteko garaien, ze belarrak bestela egiten dio burruka hondi eta gero biltzeko garaien ere asko zailagoa da, posible izaten da urte guztien landatzea, udaberrin pixka da areskutsu da, ze pixka garatzeko joera desente handi dauke, eta ureztaperan aldetik gure kasun erabiltzen dugu mikroespresiozko goteo bat, guztien zaigelako osto begai, otea beti guztita eta goxo-goxo. Sistema nahiko berri da hemen inguru honetan, eta konparatuz beste aspresiokin ure desentea aurrezten do, eta ure botatzeko modue tantan txiki-txikitien hortan landarek hobeto aportatzen do ure. Espinakan kasun etxai handik ez dauke, izango litzatek pixkat pulgoia kontu zibilu erreko gauza bat, eta, hotza etzaile gustatzen espinakei batez, horregatik da, negu parten barrun imarreko landaketa bat. Horreziko azokan gure kasun oso estimatu den produktu da, kiloka saltzen dugu,
Eta, bueno, olako produktuk erosteko aukera bikaina azokan dago, ze produktu oso fresko gidie, hauek bildo horreko egunen edo egunen bertan mozten ditugun produktu gidie, orduan, bueno, nahi zenezkeo bertakoa, freskoa, ekologikoa eta kalidadeko, bueno, ez da oleuko beik azokak baino erosteko, eta gure kasun, orditzeko azokan. Eta sukaldatzeko oso produktu erresa, orduan, bueno, ume dauzkatenak, puren erabiltzen du gehiago, zurtoina eta goiko ostoa dana jateko moduko izango zen, nire ustez, jateko moduko goxone izango zen, satitxo batzuk egin, eta behin aurretik barazki batzuk salteatuta ditugunen zartagin, horre pixka gehitu eta ja 5 minutan jateko preste egongo zen. Eta gero, pixkat elaboratzeko itxura dauzkena, esan dezagun etxeko andre klasiko bat, guztentzaile kroketak egiteko kasu duntan. Eta oso goxo galditzen die. Bueno, gu hasi ginen 2 negutegi eta 5.000 metrokin, eta gaur-gaurkoz, 4 negutegi, 1.200 metro negutegi berpen, eta gero, ia hektarea terdi baratza kanpokoa eke iritxegia. Ikusi duzu gure baserrie, gure lanateko modue, gure ziazerbak, eta, hain faltatzeko azokoan ikustea, eta zehazki nahi ikusi nahi bildin badazu, horriziko azokoan ikustea. Eskerrik asko bitxitagatik. Haupa, Iñaki jaunak, ze leku txukuna dakan, hemen egontzan, oida mutiko sanua, fundamentuakin, datan atxukun. Jarraitu guretzako lako gauzako xokiten, elikatu inbiertuta, ez da? Claro. Mila eskerri Iñaki, eta nakenian berriro etorri honea, gure txeko batiak irikita zegokiretzako. Bueno, gurean jarraituko dugu. Hemen da gauna da, tipulina goxatzen, eta horrein behar diuna da perretxiko bota goxatzeko, saldakin, gixatu pixkat, eta gero birrindu, esan deuna ez negaina, eta gurinakin. Hemen geresi tomatekin behar dituguna da, behitu, emango izut hemen ontzitxo bat, estiratu. Hemen behar dezuna da, erraza, behitu nolatera dian, Esan dizutena, behitu, pixkat marra, hondik egiten bazu, arrisko daka puskatzeko, baino ez da okuidekan. Ikusi guen, zer errez ateatzen da, nahazu puntillatxo bat hartu, honekin, eta inberrezuna da, azala heldu, eta ia bakarrik aterako dira, bale? Bale. Bero daude, pixkat, bale? Horre ondia eta... Eski, karo, zuri hain oso errexatea zaizun. Kusiko zu, zer errexateko zaizkizun. Kusiko zu. Eta gero, hemen utziko dituzu, eta gero, ontzi berdina erabiliko deu, bertan jarri, olio pixkatekin konfitatzen jartzeko, bale? Bale. Venga, hemen dakazu labana, hemen azalak, eta hemen tomatituak, bale? Perfecto. Betu, ingo deuna da gauzatxo bat. Hortik anateako izut horrela. Temperatuko, Honea. Esan patu asko eskuakin, bestela... Eske, a ver, ja, bale. Puntillakin laguntzen bazea, errexago ingo zu ustedet. Bale. Gio ja bota bertara, betu, hemen. Gio ja olillo botako jo, eta baratzuri jare, bai. Ke truko? Ze, erraz, ez da? Bai. Hori ditzea eskaldatu. Eskaldatu da, urre berotan sartu tatea. Eta gero errez gelditzen dira zuritzeko. Bale, hau ingoiten da, zua jetxi, bestela pasa ingo zaizkit. Karo, berez hau barazki gehiagorekin ere alko ez du egin, ez? Egin izate... Ez, tomatekin, normalian, nola salola fina dakana tomate izatea. Normalen tomatekin itea. Badakite bai itia daudela frutuen batekin. Frutuen batekin. Piperrakin iten diana, horregatik erretzen dia tambolinean, iten dia talabian eba, eta gero ja sala erresago ketzen zaie. Vale. Bai. Ez galdera gehiago imezidez, bale? Bueno, hemen dakau hau, prest, behitu nola gehatu zaigun, zia zerbak, hemen daude gurinetan potxatuta, baratzuri eta tipulinakin, eta hoin gotena nazketa, bakastakin, arrautzakin, eta anetuakin. Bueno, eta hau esan da, jarraitu behar diazu kontatzen. Kontatu diazu, nola hasi zinan? A ber, aktore bezala? Bai, aktore bezala. Nola izan zen lehenaziko urratz hori? Bueno, nire lehenengo lan profesionala guazen izan zen. Vale. Egia da nik antzerki kurtsoak eta txikitatik egin ditu dala, eta txikitan nahiko arginekan aktore izan nahi nula. Vale. Ni oso ikasle honan nintzen, institutoan, gozak dian bezala. Eta orduan hori nindoan karrera bat astera, eta jo nahi nun Madrilera ikastera marketinga eta publizitatea zaiz. Bueno, total. Diru pixkatateatzeko jarri nintzen, esan ditu, Marinelan, lanean, Donostiko kaian dagoen jatetxe baten, eta han nire lankidea zen Cristian, Mertxan, aktorea bera bai, eta, biak iulinan kamarero, eta de repente, egun baten argazki bat eskatu zioten, nikenekin bera aktorea zala. Eta eta argazkia ze bat, eske, nigoen kalen aritu nintzen, ezak izer, eta, karo, orduan, nila hor, lanera juten nintzen bakoitz egunero, hor, berari, kriston galdek tegia egiten, eta nola asizinan, eta nun ikasi ez du, eta, pixkat, beti esatet, hor lan egin izan ez bat nu, bukatuko nula unibertsitatera juten eta beste hori ikasten, ez? Orduan,
Ba, hori, berarekin horreman uda horri esker, animatu nintzen, pues, etxera junta zen ama, eske serio saiatuko naiz hau ikasten. Bai, osea, eta hori, jo nintzen Binai Donostin dagoen antzerki akademia batera, eta gautzen izan bai, a ber, oain? Zenbat urte zen euskan orduan? 17. 17 urte. 17, bai. Eta hor ja, esan nun, ba, oain saiatuko naiz, serio, hontan, a ber, que pasa. Eta hor, hasi, justo selektibitatean ekan, amaztain nahi ziten hemen. A ver, ondo, ondo. Oso ondo, zanpatzen bada, igual du, goxua geratuko ere bai. Bueno, hain utzingo ez segunda data, bale, kontatzeko. Bai, konta hola zai. Hori, nekan selektibitatea ekainan, eta liberan nintzen Binaien antzerkiarekin, nato, pezak zer, eta ateazan guazeneko kastina. Eta nola ez apuntatzen zinean? Apuntatu nintzen, baina probatzeagatik, inoizen un kastin bat egin, hori zen, pues, pixkat lehenengo kastin esperientzia bizitzeagatik, eta aldi berean, pues, negon liburtegian inzerratua, zen nahi nun atera nota unibertsitatera sertzeko. Total. Selektibitatea bukatu, eta urrengo egunean, nego lanere lagunekin ospatzen, porque hola izan zan, tal cual, ginen, pues hori, ospatzen ja bukatu genula institutoa eta bar, deitu ziaten esateko guazenen eta nola izaten, hartzen zizuela, kastina zenbat intzen ditu, nola izan zen kastinan egun horiek, zenbat kastinin bihar izan zen ditu? Lehenengo fasea zan bideo bat bidali bar zan, zoritxarrez bideo hori ez dago zakarrontzian, eta aseguratu dira saiat, deitxo, etoiko programa bate, baino gehiagotan jarri diate bideo hori, Gertatzen dira, holakoa, gertatzen dira, neire gatea, dire bai, paleta gabeta dana, lasa joan zaite. Keman. Baina ni guztua. Bai, lehenengo kastina zan hori grabatua, eta abesten eta dantzatzen, gero bigarren fase bat intzan Miramonen ja, hori, pertsonai bakoitzerako zakitzen bat egongo ginen. Eta nik uste nun hori gatuko nintzala, gero azken fase bat egon zan, pertsonai bakoitzerako, uste ginala, 3 hola egongo ginen. Eta aurre atea zina. Eta de repente, pues eso, venga, hartu zaitugu, guazenen, eta horra hasi nintzen ja. Zenbat demora indituzu guazenen? Ba, inditut 4. Lau, bai. Eta gero horren arira, pues, karo, horrek pixkatirek izizkian ateak, ez, lortu nun Madrien representante bat, eta pixkanaka, gero hasi nintzen antzerkian, eta... Eta guen antzerkia, zergatik ematen diozu hainbeste... Zergatik hainbeste antzeslan eta igual ez telesaietan eta hola, bueno, hori bai aizea telesaietan edo... Bai, bueno, egia azken aldian edo gehiago gustatzen zaizu holtza gainean egotia. Ez que ez dakit, galdera hori, ez dakit ondora gantzuten, zenik beti indet, etorri zaidana, ez? Bai. Ez nahiago nire karrerako momentu bat. Aukeratzen oaingoz ez nabil, azken baten lan bide honetan ere, pues hori, ez, imarra lan asko, baina suertea auki behar da, eta nik etorri zan, bain nahi ez, antzerkiarekin abila tope, hasieran duela pare bat urte nebien telebista gehiago egiten. Baina hori, etapak adijo azken baten. Eta zu pertsonalki nungo esatzezu gehiago? Eske ez dakit. Eske badaka, antzerkiak badaka... Alde batetik bestea moitzen ez, beti berdin jaiten. Bai, hori bai, nahi gustatzen zait, aukera auki eta suerte auki dut... Aldakorra izatea historia. Bai, probatzeko pixka den eta harik ez. Zagit, telebista badaka zerbait dela xola egunero jun eta ekipo batekin lan egin, eta gero ez dakizula oso ondo emaitza zein izango dan estrenatzen den arte, eta, bueno, hori polita da. Baina antzerkiak badaka zerbait hor zuzenekoak niri engantzatzen dian, eta niretzat, jartzea hola beti urduri, baina gero... Txitxare horiek zaindu inbierdea, o jakin inbierdea, kontrolatzen. Baina beharrezkoa dira. Esken, aktore asko kesate dute. Nik nervi horiek sentitzen ez dituan egunean antzerkia utzingo, eske beharrezkoa da hori da pixkaten gantzatzen zaitu. Tensio hori ez da, hori partido balimada gazo eta partido ateatzen zeta. Baina niri hori gustatzen zait. Osa, momentuan gaizki pasatzet, eta beti esatet, zergatik naiz dentista egin, no? Baina gero, hori da aldi berean, nire lanbidearen politen nago, bai. Ona. Nola zoaz gare zitomate horiekin? Bi bakarri gatzen zaizkit. Bi bakarri, oso ondo. Hoi bukatzezunien, batzu jabe zurituko dituzu, bale? Bale. Venga, oso ondo. Ba, txerrikitxarra. Ni hemen masatxo baitu, osagai guztik bota izkiot, arrautza faltazitzaiten, gatza eta piper pixkate bai bota jot. Arrautz bat bota diozu? Arrautzatxo bat, bai. Arrautzatxo bat, gazta, hau krematu deu, eta guain ingo deuna da, montaia prestatu, eta hau laberatu ingo deu. Vale, eta hau laberatzeko, inbiar deuna da, hemen jarri, ore hauek. Ore hauek diala, filo orea. Eta filo orea ingo deuna da, betu hemen laskat, ez dakit diru, kapatxo, lau daude,
Bai, lau daude, baina erabiliko ditugu ni usten dut bi nahiko izango diala. Bitu ze fina dan. A ber, Bitu ze gauza fina. baina, Eta hemen lau daude, da pixkat como masa, pizza masa, no? Ez finagoa. Bitu ze Ah, fina dan, ez da. Gauza fina. Honekin iten dituena da batzutan, hola, nola da, rollitos de primavera eta holakoak ite ditu ere bai honekin. Eta hau, xamurra gelditzeko, betu, bi erabiliko ditutela esan dut. Orduan, hau, hemen digan kendu ingoet, zenbat askat hemen bat, bi eta hiru. Orduan hau gorde ingo dugu. Eta xamurra geratzeko eta behien artean kurruskari gelditzeko, iten detena da, hartu brotxatxo bat, hartu gurin pixkat, eta danian ondo igurtzi. Eta hurrengo geruzan berdina ingo dugu, bale? Eta orduan xamurra geratuko da. A ber, igual hau, a ber nola dakaten, ingoetena da mikroindian, bai, 10 segundu emango xikot, ez gehiago, pixka pomada jartzeko. Ostras, igual ez dut olako mikroondara signero izitzen ikusi, Ze ustezu, hemen ekipatuta gaude. Bale, ni orduan baratxuriarekin jarriko. Jarri, ekin, hau ja hemen badi joa, 5 segundu eta nahikoa da. Bale, beitu, bestela ketxeki urtuko zaiteta. Hemen nahikoa urtu zait. Ingoetena da, guain hola urtu zaitela, hartu, eta danian eman. Nikatxiz la Marioseba organizatu bai. Bale, hemen dik hola, hemen dik heldu, eta area dana emango jo gola. Eta honei bi vuelta eman berrezi hori bai. Bale. Batzu jakin, bale, hau kenduko zuten digan. Batzu jaingo zuna da, lago bosatitan. Hola, erraz. Ah, bale. Eta gunea. Bagoaz. Bueno, eta miren, oidan agutxi balitz, formatu berri batian ebai indezu, ezta? Badakitola, hola, oso... Zea, itxatxiak, Itxatxi, oso txikiak dian, hola, 2 minutuko, Bai. Zer da hori zehazki, kontatu jendiai? Ba, itxatxiak izan da, eske, nik ere ezakit oso ondo da, definizioz dela, webserie, ez da webserie dituko dugu. Webserie musikala, protagonizatzen dugu nik eta Gari Uriartek, dela, bera aktore lanetan lehenengo aldia izan da, berez bera abeslaria da, dupla taldea ezakit. Bai, hemen ibilidia, gurekin ebai. Ah, ba, hori. Jarri zuen gaina, formato bat ekarri zuen, hola txupatxu zan bezala garritako, hola diska oso berezia. Bai, usten dut hori, hainbeste pasadia ez dakit burua ondo dakaten, Pues hori Gari Tabiok aktore bezala, eta, historia bastante kuriosoa. Zedia, bi pertsona, ateatzen dira parrandan, ez dute elkar ezagutzen, ligatzen dute, eta enroiatzen dira komunetan, eta geratzen dira itxatxiak. Izenburuak ondo dio. Pegatuta behaiek. Bai, pegatuta. Bakoitzak bere konklusioak alditu atera, ez? Baina geratzen dira, pues itxatxita, jazta. Orduan, junbarko dira urgentzitara, karo ez dute elkar ezagutzen, mozkorra daude, parrandan daude, eta gainera oso hori postura deserosoan, ez? Osea, nor nahi du egon gustatzen ez aion pertsona bati itxatxita, urgentzitan. Ba, horregatik muturrek esartu. Eta orduan, txukun ibili. Karo, baina eske, a ber, gero, investigatu denun Garik eta biok, osea, negen un jakin, hau benetan gertatu daiteken, eta ematen du baiet. Nire ez inoiz gertatu, ez dakit ikusten etxetik anaidan norbaiteri gertatu zaion, baina hori ez da oso egoera idilikoa, ez? Eta orduan, pixkat komedia moduan edo, zena ez duitea honekin? Bale, hori berta bota. Botako diuna da olio pixkat. Komedia moduan edo, hori hospitalean, azkenan elkarri kariño pixkat hartuko diogun. Eta todo esto, musikala da, bai. Orduan, hori divertigarria, seguru, zerbait kuriosoa gutxienez bada. Aspertu ez da egingo jendia hori ikusten. Bueno, hau ingo deuna da, hola gelditzeko, behitu, hemen hartuko etena da. Hor ze sartu ez du nahi zenteratu? Hor sartu ez, zerbak, tipula, baratzurila, eta gero indek krematu gaztekin, sartu deu, eta arrautzatxo bat sartu diot, pixkatola flan itxura emateko, pixkat dena ondo harrapatzeko. Eta hoi behar duen gauza bakarra da, labian sartu, eta 180 gradutan, ez da asko dongo, hau 15 minutuan indadakau. Ingo duguna da hemen sartu, pixka jetxingo, bestela goiko bixarroi egerri ingo zaizkigu, hori ingotena da pixka berago jetxi, goitik anez erretzeko. Gauzat, gero, aldajan gero, bukatzen dugunean. Nola aldajan? Osa, jango dugu? Bai, jango dugu. Guziko zu, hemen inbiar deuna da, beitu, eskai osto pare bat botako eski jau, hola xe osoikan, gero ondo kentzeko, olio berzina jarri, eta hori konfitatzen. Eta seri hori ikusgai, nun dago?
Bueno, hori, Instagramen dago kontua, eta berez original, osea, horrea igoztan lehenengo, 10 minutuko kapitulu aldiatzuk esan dezun bezala, horregatik formatu berria, baina osotasunean irauten du ordu bete inguru, orduan primeranen dago ere, baina bai, osea, kapitulo guztiak elkarrekin... Itxatxita. Bai, hori da, osea, pelikula moduko baden ordu bete irauten duna. Eta dena zenbat intzen ditu, zenbat dia itxatxita da dena, zenbat dia? 19. Ze edade ona, 19. Ze? Ze edade ona. Ez detu lertzen. Ba, nere urtiak, 19. Vale. Bueno, lagunak, hementxe gaude, ikusi zuenez, pastela labian dakau, konfitatzen dazkau, geresi tomatek, eta perretxikuk martxan, gero krematzeko, ia da nahi deu, ingo deuna da, erreportai bat ikuste dago, nagoz? Bale, baina. Ba, zehazki goaz, Biarritz jatetxera, eta bertan indigue plater eder bat, olagarrokin. Goazen ikustea. Eguerdien, Joseba, zemoz asfaldiko. Jone naiz, hotel Nizan gaude, Donostin, Kontxan frentian, eta gure jatetxea erakutsiko izuetu haintzen. Biarritz jatetxea. Biarritz jatetxea hotel Nizan dago, hotel Niza Donostian dago, Kontxan frentian, 1917an irik izan, beraz, egun urte baino gehiago ditu. Eta Biarritz jatetxeak bi espazio desberdin ditu, alde batetikan kafeteria eta beste alde batetikan restaurantea. Kafeterian pintxo gehiago daude, plater batzuk ere, eta restaurantean beste karta desberdina daukagu. Bietan alda erreserbatu eta bai goien eta bai behan oso ondo primeran jaten da. Hotela bat izan da, nahi gehien gustatzen zaitena da nola nazten dian gure bezeroak, hotelian daudenak eta hemengo bezeroak ere. Hemen hotel Nizanik, 30 urte da mazkildanean, eta baditugu bezero batzuk, nahiko bezero, urtero etortzen dianak. Orduan ezautzen ditugu urte askotatikan, eta bere entzako bere etxera etortzea bezala da. Horrela sentitzen dira, eta gu ere beraiekin horrela gaude. Gure historia pixka bat ezagutu dezute, orain Erikekin utziko zaituztet, gure sukaldaria, berak hemengo plater bat egingo izue, espero dut gustoko izatea. Eta gaur egingo dugun platera, olagarroa, mojo saltxarekin. Azteko, hemen daukagu olagarroa, egosia eta plantxatik pasatuko duguna. Hemengo Biarritzeko sukaldea tradizionala da, ez? Eta beti saietzen gara lan egitea denboradako produktuekin. Neri sukalderitzaz gehien gustatzen zidana da denboradako produktuak erosi, ez? Eta gero negua iristen denean alkatxofekin edo udaran bonito platerron bat joten zara erostera, edo olako gauza oso gustoko ditut. Olagarra bokitzen den bilartean, patata jarri ditugu, pixkat marrazkatzeko. Hemen datozten bezero gehienak dira hemengoak, ez? Eta baitere frantses asko etortzen dira. Eta hemengo lekukoa baitere. Ez dezu hotelean lo egin beharrik, hemen jateko. Orain josei guztia ja prezitugula, orain ja enplatatzea faltatzeko besterik ez. Mojoa, patata pixka batekin, papa arrugatu barekin, eta gero demiglas batekin. Hemen daukazute gaurko gure platera, olagarrua, nire zutenean barakizuten gauden, Biarritz jatetxean, Donostin. Mila esker, agur. Agur. Aupa Jone eta aupa Erik, eta aupa zuen olarro hori. Ai, ama, ze itxura, Ze itxura, Olarro sali altzea. Eske oso. Oso. Nire, eta gaina guztetzei gaina ospinetan, o piperrautzakin, o beste, edo zer eta hola Kriston itxura. Bezarka da hondi bat, jarraitu goxatu erazten denoi, eta gurian jarraituko dugu. Hemen txedak gauna da, geresi tomate hauek konfitatzen. Eta hemen ningo deuna gauzatxo bat. Beitu, ni hasiko naiz hauek botatzen birringailura eta birrinduko ditut eta krematuko ditut esne gaina eta gurinakin. Eta zu ingo zuna da, beitu, majau bat ingo deu, dio gainetikan botatzeko. Orduan. Zer bat? Majau antzeko bat. Majau bada, morteron, zerbait hartu eta arraka, eta behintzen zapatuko ditugu. Eta ingo zuna da, hemendikan, txortenak ez ditugu nahi, bakarrik ostotxoak ateako dituzu, bale? Eta ostotxoak ateako dituzu nien, hemen zanpatu ingo ditugu. Haue bakarrik. Baina, ingo deuna da, oiek,
hemengo eskaiko ostotxo batzuk ateko ditugu gure bai horrea botatzeko, eta hemen konfitatuta dauden baratzuri horiek bai bertara botako ditugu, eta denakin majau bat ingo dugu. Zarun, baratxuriaz... Hasi horrekin, Vale. horrekin aurrena hori majauko zu. Gero baratzuriak ja bigunago daudela ondoren botako ditugu, eta gero eskai pixka botako dio, eta hemengo olio birginare bai honekin ligatuko dugu. Vale. Ados? Venga, hoi esan da, hasiko naizena da nik hau iten. Vale. Vale? Bueno. Pixatzen du honik, Bai, arriskua da, Benetako arrilla da hori. Bueno, miren, kontatu, zeatikan esan duzun gauza mordua, baina danak ez ditugu esan. Bakit bai, animaziozko pelikuletan ahotza gartzen ibiltzen zehala. Ibili zehala, behin. Ibiltzen naizela, egin dut behin. Behin oain goz. Oso esperientzia polita izan da, eta ez zitean importako errepikatzea. Vale. Baina, Ze pelikula? Baina, izena du Sultanaren Ametsa. Ona. Isabel Ergerak zuzen duzun, zinemaldian aurkeztu zuten pelikula. Eta bain goietara dago nominatua. Ze, ona. Animaziozko pelikula horrenerako, bai. Bueno, hor, azkomaten nik nire gindatxoa jarri diot pelikulari, baina egia da pelikula hori egiten dara mazkitela ia 10 urte edo horrela. 10 urte? Bai. Horre, ni, bai, hemendikan etorri zian, bai, nola zan, orkesta lurtarra. Eta txundituta gelditu nintzen, olako animaziozko pelikulatiko zenba jende, zenba lan, zenba denbora, ze tinglau dan hori. Bai, nik egia esan ere flipatu, mundua oso gutxi ezagutzen dut, animaziozko pelikulak, bueno, ni beti lotzeu gainera, aurrentzako pelikulak edo, eta berez, Sultanaren Ametsa da, benetan, zinemaldian ikusi nun pelikulen artean politenetariko bat, ez ni parte hartu etelako, politena ez dakit, baina berezia. Eta guztua ikusten dezula, zirati bukarat, nio. Bai, ez dezula ikusiko lako beste zer inun. Isabel Ergera, artista, berak egin du da, pelikula bat oso artesanoa, eskuzin dute dana, eta, kontatzen du, eski oso zaila da laburpena egitea, betzen da, sinopsi bat egin, ez daka estruktura narratibo konbentzionala, eda pixkat experimentala, bezala. Bertan ebai, agotaz egarri zenion, alaba batei ebai? Ez, nik jarri nien hau txap, Ines izeneko pertsona, da protagonista bera, eta Inesek aurkitzen du liburu bat izena dula Sultanaren Ametsa, pelikulan izen buru berdina daukala. Liburu hau gaina benetan existitzen da, idatzizun Rokeia Hussein izeneko emakume indiar batek, 20. mende hasieran, eta da, bertan kontatzen du egiteko utopia feminista bat, gizonezko guztia bizi dian giltzapean, berai direlako arriskutsuak direnak, eta bitartean emakumeak bizi dira aske, eta berai gobernatzen dute herrialdea, eta bar. Orduan, Ines topatzen denean liburu honekin, gainera kontuan izan dazte kontestutan idatzizun emakume honek, 1908an uste dut, 20. mende hasieran, eta India batean, ere. Orduan, inpaktatuko dio hainbeste, ze erabakiko dula Rokeia Hussein idazle honen hilobiaren bila jutea Indiara. Baina gero, bidai horretan ere beretzat egingo du bidai interno oso potente bat ere baita. Hori da pixkat laburpena, baina esatiztut dela oso pelikula experimentala, eta dela artelan bada, oso pelikula berezia. Dana ikusgarria, ite zuzu. Miren, dana iten duzun dana, erra. Igualdo, baina oso zega hona balimado, miren ikazu iten dio, Bueno, a ver. Bueno, hemen txe, indetena da nik hau, iragatzi, hemen bakizue, perretxiku samurra dira, baina fibra batzuk eukitze ditu, eta gero tipulinan agre bai, hemen geldituko zian, eta hola hemen gelditu da dena, fin-fina. Hau hartu berreten din, mingantxo bat hartukoet, eta guen ningo deuna da gurina zutan jarriko deu urtutzen. Vale, hau listo dakau, krematu deu, oso ondo, bueno, hau bingoetena da hemen organikoa bota, zunola zoaz. Nik ja, hau, bota etzeiot baratxuria? Hemen berdizu pizkat hobeto inberdizu pasta. Hobeto? Hobeto baino indar betu. Hobeto. Betu. Ustezu? Eta inberdu horrela, pasta. Vale, eta guain ningo izutena da, mi bitu. Tanto gotoko izutu oliona. Vale. Eta pizkat. Ta berdin. Eta guain ningo izutena da, sardezka batekin, botako izkizut bertara... Baratxuritxuak eta zanpatzen jungo zen. Vale? Hori da. Aber nola dakagun hori labian, ondo dijoa. Earki goaz, miren. Gaur egun ikusteko denbora eukiko dugu gaur. Bai, ez? Hauxe jaten, esan desun bezala. Bueno, nik ero lasa ikusiko eta etxan berriro programa. Bai.
Onaieran edo gabian. Gabian botatzeko, ordu txikitan bai. Ba, nahi eran, hola nahi, eta momentu baten jarriko nahiz, eta egingot berriro egin etxean. Goratzaltzea zein deun da nola sartu deun pastela. Ez, horregatik esate Zuzea biurri jaso. Horregatik esate izu. Ai, ama. Zerbait ikasita junberko nahiz, hemen. Du diga, sos ikasiko zezen duen, ez da? Bai. Vale. Bueno, eta hoi dana, lana etxein deu, ez dakit. Ordu libretan zeiten desun, Madriden ontzea bizitzen, ja honea torri zea, ja biliko zea, ez da? Bai, Madriden 6 urte inditut, baina hain daramat ja urte eta piko hemen Donostin. Eta etzen un aldatuko berriro Madridegatik Donosti? Bueno, hain hemen hau berez lanagatik ez zibiltzeko bueltaka, baina bai da katela asmoa antzerkiarekin eta pixka kontua lasaitzen danean, bai gogak nun baitera juteko, Madridera ez bada, igual de repente Londresera, o olako, pixkat, ez ba, lana lasaitzen denean olako gozak ere egin behar dira, aprobetxatu behar da. Dudi gabe. Bueno, honi egingo deuna da, epela dago, baina ni askarri biliko naiz. Betu, aldetena da, sarrezkan bukara sartu, olain. Eta hori da, tomillo esan duzu? Tomillua, bai, eskaila. Eta hori ere bai txikitu hor. Venga, txikitu. Eta guen olioa, guen ja, masatxo hori prest dakazula, betu ze itxura darra, Guen bai jungo naizela olio txot dena botatzen. Hoi ba. Lase, mantala garrita gazuta. Vale. Venga, hoi denan astezunean, berriro emango zut. Eta hemen, ja, perretxiko krema, behitu zeitxurakin bai. Gurina urtu zaigu, xamurra gola badeu, eta labekua behitzean hijoa. Ez dakit nola jungo dan hori. A ber. Gero honik abalkoet etxera eraman? Noski baiet. Bueno, ni nahi nun pusketa jane bai, baina, igual utziko zutatitxo bat, lasai, bale. Bueno, ingo dutena da, behitu, hemen dikan nola teatzen deten, Ba, ze itxura honek, Behitu, ze itxura. Bai? Bai. Alde, sudastatu, Bai. Oi, ze gauza hona indeun hemen. A ber, hau atea eta honea, ni uste eta hau listo da kaula, zatik angilloten bada, erringo zaigu. Bueno, eta hau danan artian, sukaldatze aldezu. Eukitze aldezu denbora sukaldatzeko edo. Bai, bueno, gustatzen zait, baina ere ez da oso... Sukaldatzen ere uste bakarri bizi nahi, zordu niretzat. Ze sukaldatzezu? Me encantaría esatea la gauza super... Egitza esan, Petxua, enxaladak, pastak, pureak, tortillak eta holako gauza basikoak. Bakiztu? Ona. Illa etxe guztetan itan bezala, Hori da. Baina, eski hasi nahet. Nire izpako paritu ito hain liburu bat, hola, de recetas, eta kizter. Nire izpa oso sukaldari hona da. Eta... Orduan zeo ze berdezunian, behi deitze jozu, esateko, zertan nola egin. Bai, gaina bera da bastante ona, receta asiatikoak eta egiten. Eta asalia zea, guztatzen zaizu? Bai. Orduan, bai. Nungo errezeta guztatzen zaizkizu gehiago adibidez? Eske... Asiatikoak, o mexikarrak, edo indijuak, edo... Bai, nire guztan zaitasko sushia, janari tailandesa, tala indioa, talako espezia asko eta azkatenak asko gustatzen zait. Neire bai. Baina... Asko aportatzegu, ez dakit. Bai, nire me encanta, bai. Nahi bai. Ba, hau, sekate, libre dago usten dut, a ber? Bai, libre dago, listo, usten nuna peatuta, baina, bueno, hau antiadherentia daka, nahiko berrikia, eta ordu netzaigu peatu. Eta, bagoaz, plateraratzea. Ze, gustatu eltzaizu pastela hauentzat, Osa, ez da esan ez du prozesua o itxura? Prozesua, xa lan desente, ez da? Bai. Osa, gustatu zait ikusten nola egitezen nintzen. Xelebre, onda, osa, ez tezu ingo txian, ose. Bai, baina hori, lasaiago ikusiko dut, osa, karo, nik, osa iztut hasieran kostatzen zara bi gozaldu beran itea. Orduan, enaiz asko enteratu, ez da jarri zizketan, eta oso ondo indezu. Bueno, hau ateratzeko, a ber, inbiarri dutena da, hau azpin sartu, pixkat horrela in, traka. Hau honea etorri honea lagun, venga, nerekin ahoia, eta hemen txiak pasteltxua. Bitu sekurruzkari gelditzen, bitu, probatu hau. Itxura. Ba. Earra, ez da? Bueno, hain jarriko dituguna da, gerezi tomate batzuk, taka, buelta guztin, eta gero amaitzeko, indezun majau hori botako jo. Indeu gorkoa. Zer ditu jozu honi? Majaua, bai. Aliñito bat. Aliñito bat, bai. Ospinetakoa. Bueno, eta bestikan ez dakit esan deun, ze gustatzen zaizun egun libretan, hemen biziziala guain Donostin ondartza jutia, o mendialdea jutezea, o beti pelikulak eta... Kontzertua gustatzen zaizkit. Kontzertu salia zea. Kontzertu salea naiz, bai, oso. Eta zuzeneko eta ze gustatzen zaizun, kontzertu hondik, o txiki tabernetan edo... Txikiak eta, bai, gustatzen zaitola... Pues hemengo taldeak asko gustatzen zaizkit ere. Bai, Ibilbedi, zaket zagutzezun, Lukiek,
Nakar. Ona. Daukat kamiseta nakarrena gaur. Nakarrena dia. Da Jon Elaspirren taldea. Ona. Hemen nik ez etorri, oza, nahi zuenean gonbidatu. Ba, Eta esan gonbidatu etortzeko zuen. gunana. Bai. Gudanok ezautzeko. Bueno, hemen hau botako dugu horrela bueltan. Txiak, eta gutxi hobeto da, gehiagik gabe. Tiki. Eta honek ez du perexili berria odakata. Bueno, lagunak, behitu zazue, ze pastela indeun, mirin eta bilok, azteko eta behin, mil esker etorte batikan, tane animatzen zeata, jarraitu animatzen, eta gu hemen jarraituko dugu, kosinatzen. Agur lagunak.